Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kazetaren bideobloga. Gaur lurrazpian sartuko gara. Eta ez da izango metaforikoki. Lurrak dituen sekretuak ezagutuko ditugu. Bai, gaur geologiari buruz hitz egingo dugu. Sumendiak, lurrikarak, harriak, gure planetak mila sekretu gordetzen ditu. Zer da geologia? Zergatik da garrantzitsua? Zein eragin du gure bizitzan? Geologia lurrak dituen prozesuak aztertzen dituen zientzia da. Mineralen eta arroken jatorria ikertzen du, eta lurrak osatzen dituzten elementuen mugimenduak ulertzen laguntzen digu. Geologia oso garrantzitsua da tsunamiak aurre ikusteko, lurrikarak gertatzekotan prestatzeko, petrolioa eta mineral oso baliotsuak bilatzeko, eta gertatu aldiren katastrofeak saihesteko. Hauek dira geologiak utzi dizkikun elementu oso ikusgarriak. Ameriketako estatu batuetako Gran Canyon, ala Hawain dagoen Kilauea sumendia. Hortaz aparte diotenez lurraren barrualdea oso bero dago. Gutxi gora bera 10.000 graduko temperaturan dago, eguzkiaren azala bezala. Eta geologiak muturreko elementuak utzi dizkigu. Esaterako munduko mendirik altuena Everest da. Lurrak duen puntu altuena da. Eta puntu basuena, hauxe da Fosa de las Marianas. 11.000 metroko sakontasuna duen fosa da. Geologia oso baliagarria da prozesu hauek ulertzeko, eta ulertzen ezin dugunari azalpenak bilatzeko. Eta orain galdetzen dizut, zuk zer fenomeno geologikoa bizitatu nahiko zenuke? Izango litzateke glasiar bat, sumendi bat, mendi erraldoia, ala itsasfosa oso sakona. Nik glasiar bat, duda barik. Hau izan da Gazteon kazetaren bideobloga. Beti bezala, eskerrik asko eta laster arte.